Elixianuak, alemanak. Bai, nun egon ziren, etxetan, goratzea hori? Elixian asko. Elizan asko. Bai. Horre zerak ipintxan, amakak ero zerak, Elixia danat egun beteta. Alemanak eta danetik. Eta ni akordatzen ez gainera, orduen zan abaria, orduen zan abaria beharuen ingure ben, eta ez dakin iz, bera, baina akordatzen ez gainera, berriotxoan kaja hori dauen, Elixan dauen kajia, akordatzen az, kamioi bateran sartu zela, eta eman zen ez dakin noa. Eta alemanak, nik sekula ez nazi egon alemanan kontra. Eta bakizu zeitzik, hor pastelila bat zeuen, eta esate zuen, etorri pastela jaten. Eta bakizu txikitan dakozun rekuerdua, ona iten baldimezue txikitan, orduen,